Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafearen laborategira. Asteazkena da, eta bai, listo, nahikoa dagoeneko pasazeigu astelena. Gaur ez gatoz, gaur bixi gatoz. Zoragarri gaude. Asteazkena da, eta asteazkenetan musika izaten da gure saioaren protagonista. Gaur, Doinutatik Haratago podcastean Gaizka Izagirrek bere abesti kutxunak zein diren kontatuko digu, eta sekulako gonbidatu daukagu, Olatz Salvador. Bai, gaur musikaren munduan murgilduko gara, baina badakizu egia ez dagoela asteazkena aipatzen duten euskal abestirik. Ze pasatzen da? Seguro ezetz? Utzi oso pentsatzen, hemen daukanik zerbait adibidez. Asteazkena, osaba ezkontzen, da gai hartzen dugu eta ezkoaz lanera, eta ezkoaz lanera. Trampa. Zeratik? Asteko egun guztiak aipatzen ditulako abesti horrek. Baina esango altzen idake beste abestiren bat? Nahi etzai buruz alatzen. Egia beste egunei buruzko abesti gehiago badaudela, baina... A ber, asteleni eskainiak bereziki, ze Kerobiaren astelena, Mikel Urdangarinen vegetarianoan, Egan taldearen astelena, Oskorriren zalaparta, edota Izaroren astelenak. Ilargitan astelenak zenbat astez atzera bidez idorretan barrena Eta igandari buruzkoak ere asko, berri txarraken espero zaitzaket, bidertzean taldearen hiri emanen dizkinat, Betagarriren euritan tabakoitzean. Kuraiaren luz eta iluna, Urgaberen ama, itoitzen igandean. Igande hontan berez atore. Itoitz. Esan dizuet asteazkena abandonatuta dago. Ez daude asko, baina nik abesti bat topatu dut, asteazken honi omenaldi etxoa egiteko. Senpereko hiru soinu taldearen asteazkena. Urratsez urrats aurrera nire bakiaren haizeak legaraziko du katia mintzalekuan semea harintzen berutzen eta posten. Iparraldera begira jarri garen ez, albistion batekin nator. Herri Urrats maiatzaren 9 ospatuko dugu. Koronavirusak eta konfinamenduak iparraldeko ikastolen jaia behartan behera uztera behartu zuen iaz. 2021 honetan berriz antolatzaileek hitzordua mantentzera erabaki dute. Seaska ikastolen federazioak iragarri duenez. Herri Urrats ospatuko dugu, baina beste festa batzuk ez, Enrique Maia Iruñeko alkateak eta Maria Txibite Nafarroako presidentak bat egin dute. COVID-19 pandemia tarteko aurten ere ezingo da San Fermin jairik ospatu. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Urkullu. Zenba joko mango dugun Urkullu Eronkortenekin. Entzun. Ze sentitzen duzu une honetan? Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Zer da azken atetiken porrotak sortu dizun sentimena? Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Nola jarri zara Olatz Salvadorren azken diskoa entzuterakoan? Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia.
Nola sentituko zara hemen denbora batera jakingo bagenu pena hori sortu dizuen bi hospital edo osasun zentro zuzendaririk nonbait lanean kokatu dituela munduak? Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Ez dugun horrelakorik sentitzen. Total, San Fermin gabe. A ber, txibitek ez dut uste egingo direnik esan du. Tamaiak zaila ikusten dut. Hor badago esperantza gotartea, ez gaitezen triste jarri bendik. Ui, ze optimista gure Iñaki. Ez da gini oso optimista den ba, Ez da pena edo tristurarik, desesperantzak ez du lekurik, poza dago Hau, Xabi Bandinik konfinamenduan etxetik egin dago kantua da, ez da? Bai? etxean Triste izango da, iruñarra eta... dugu eza Baina Leicester bigarren kafera etorriko da. Ze ondo. Datorren ostegunean hemen izango dugu gurekin! gara Arte eszenikoen mundutik edo. Baina noski musikatik ere zerri galdetu beharko diogu, Xabi Bandiniri hemen izan da. Eta bide batez, esatu beharko diogu, urrengo diskoa prest duenean gure akustikoetara horbiltzeko, ez? Hola, gombidatukin. Botako diogu. Amu hori. Goia sariak asko aipatu ditugu azkeneko astean. Amaia Berasturi, Jon Elaspiur, Patricia López Arnaiz, David Pérez Añudo, Juan Babajo Ioa, Nerea Torrijos... Euskaldun asko izendatu dituzte aurtengo sarietarako? Baina dagoeneko Euskal Herrian Goia saridunak baditugu, adibidez Montxo Armendari, zinema zuzendari, gidoigile eta dokumentalgile nafarra 1980 urtean Las Cartas de Alu filma egin zuen, gizarte garatuetara iristean etorkinek pairatu behar duten eguneroko arrazakeriaren kronika edo. Donostiako zinemaldien urrezko maskorra jaso zuen eta Goia sarietan gidoi original onenaren saria. 1984an Historias del Cronen egin zuen, horrekin ere egokitutako gidoi honenaren Goia saria jaso zuen, eta Canneseko sail ofizialean parte hartu zuen. Eta ezin dugu aipatu gabe utzi. 1987an Secretos del Corazón egin zuen. Berlingo zinemaldian Europar filmiko berenari Angel Azul saria eman zioten eta 4 goia jaso zituen. Gainera, Oscar sarietan atzerriko filmik hoberenaren izendapena lortu zuen. Gaur, Montxo Armendariz jaunaren urte betetze eguna da. Eta guk hemendik zorionak opa nahi diogu, eta zera, harentzako lekua badagoela aldarrikatu. Zorionak! demasiada gente pensando por ti, tratan de decirte no vas de vivir, tratan de decirte se quitó para aquí, podrías haber sido. Eta zorionak Alan Cumming! Ez du Montxorekin lanik egin, baina zinema zein telebistan lan asko egin du. Eyes Wide Shut, Burlesque, GoldenEye, Sex and the City... Kabaret musikalean egindako lanarengatik Tony saria jaso zuen. Willkommen, bienvenue, welcome. Fremde, étranger, stranger. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Eta gaur, saio alaia, musikala eta gozoa badugu ere ezin dugu ahaztu. Gaur, urtarrilak 27 holokaustoaren biktimak oroitzeko nazioarteko eguna dela. Gaurko egunez 1945 urtean Armada Gorriak Auschwitz konzentrazio esparrua askatu zuen. 1945ko urtarrilaren 17an, Sovietarrak Leicester iritsiko zirela ikusita, naziek Auschwitzeko ebakuazioa hasi zuten, Los Lauletikan mendebalderantz. Preso gehienek alde egin behar izan zuten heriotzaren martxa deiturikoan, baina ibiltzeko aulegia zirenak atzean utzi zituzten. Urtarrilaren 27an, Armada Gorriak 7.600 preso askatu zituen. Liburu eta pelikula ugari egin dira gaiaren inguruan. Ana Franken egunerokoa izan daiteke ezagunena, baina biktima askok idatzi zituzten euren bizipenak hurrengo belaunaldiek iragana ahaztu ez ezaten, eta ez dezagun. Elie Wieselek bizirik irten eta Auschwitz eta Buchenwald konzentrazio esparruetatik bizirik irten ondoren honakoa idatzi zuen Night eleberrian. Zin egin nuen ez nintzela inoiz isilduko, gizakiek sufrimendua eta humilazioa jasaten dituztenean. Beti egin behar dugu horren aurka. Neutraltasunak zapaltzaileari laguntzen dio, inoiz ez biktimari. Isiltasunak
torturatzaileari laguntzen dio, inoiz ez oinazetuari. Giza bizitzak arriskuan daudenean, giza duintasuna arriskuan dagoenean, muga nazionalak garrantzirik gabekoak bihurtzen dira. Gizonak edo emakumeak beren arraza, erlijio edo ikuspuntu politikoengatik jazartzen diren tokian, leku horrek, une horretan, unibertsoaren erdigune bihurtu behar du. Se van llevando la memoria, queda en la historia una mancha, un borrón. Mientras el resto sufre amnesia, un viejo recuerda una canción de aquella lejana batalla donde pudo morir en una guerra no ganada. A veces me pregunta por ti. Se crea aún en la trinchera otra bandera de otro color. Aspaldi ezken nuen Ismael Serrano entzuten gure saioan, Y en su salón Ba, akaso kantuare osorik entzuteko aukera izango dugu, baina ez dakit, akaso pixkate tristetu egingo gaitu. Eguna nahi Urkullu koloreko atera da gaur, eta ez dakit Ismaelen kantua bintzat egokiena izangote den. Edozein kasutan gu gozatzeko pres gara, arratsalde on guztioi, eta ongitorri bigarren kafera. Urtarrilak 27 ditu gaur, eta asteazkena da. Zuekin Iñaki Lasa etura. Leon bikote Lorik egin alduzu Iñaki. 3 ordu. Ba, hilabete gogorra zuretzat urtarrila. Bai, pixa bai. Baina urtarrila badoa segituan, eta pres gara otsailerako, eta inoteritarako, ez hori ere. Iñigo! Barkatu. Zuekin Goiuri ez eizarandia. Kaixo, kaixo! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 129 ditu, urtarrilako 27, arratsaldeak 4 eta 12 minutu, eta gu prest zuekin gozatzeko ongietorri berriz ere, bigarren kafera. Marko Autor, baina arratsaldeko 9:13 ditugu. Atxaldeon, gure Twitchero, Periskopiko, Facebook zale, YouTuber eta jarraitzen gaituzuen guztioi. Eta baita noski tradizioari helduta irratia uginen bitartez entzuten duzuen hoiei zuetaz ere oroitzen gara ez pentsa. Soy la pieza indispensable de tu puzzle. Ba, non pentsatzen honekin astea, baina Ismael Serrano hola sartu dugu bai eta ez, eta esan, baina kantu hau oso kantu ederra da. La llamada diskoko absoluto. Invierno viene frío y ando lejos de tu barrio y te desvelas. Si el demonio aparece con bombones, no me cuentes. Diska hau, La llamada izan zen txio graziosora sortu zuna, uste dut noizbait kontatu dudala, ez da gitantena baino zuei bai, behin norbaitek Twitterren jarri zuela. Tristen hau eta kantu tristerik baute duzue honi aurre egiteko, Ismael Serrano berak erantzun zion. Oraintxe kaleratu du diska berria, hortxe daukazu den aukera. Traola zerbait super tristea. Eta usnop baten. Mikel Urdangarien argazkia. Es un detalle que me mientas
Bórrate las confesiones y aún me amas. Que una nieve piadosa tape el rastro de los pies de Robinson hacia tu cama. Que el pasado no inocule su veneno, bébete como un gin tonic, nuestra culpa. Tienen labios como espadas los sinceros y mi pobre corazón es flor de estufa. Que tu verdad no me despierte a golpes, pon a salvo de su filo los honores. Olvidar es todo un gesto de clemencia para torpes que no olvidan sus amores. Bueno, baina maite duten tartean haus ondo Marko Utera, arratsaldeon, hola. Hola, bai. Kontatu beharko diguzu zorotan jiki zaren. Eta gero zorotan esnatu zaren. Hor badago dekalaje bat. Jeitzetik esnatzera. Oetik bota izatzen lehenu amateko. Oetik bota izan esnatzeko orduare baukek. Iñaki Lasaitura zeina zure maite duta? Bingo batik ganeze perpatu. Ui, txin. Venga, Marko Auteur, zein da zure maite duta? Idatzi guzu zein zure maite duta. River Rock zuk ere bai, Hey ho, let's go. Goiuri, zu prest daukazu? Ez. Bueno, atako zerbait. Bueno, a ver. A ver, komodinak ez dut erabili nahi, orduan jartzeio zunean proiektu bati izakite esfortzu pila bat, indarra, loa galdu, oidena, eta gero ondo atatzen danean, sentitzen duzun poza, askatasuna, hori maite dut. Baina berez hau zapori gozoa uzten duenean, ez? Bai. Ja, merezi izan du. Ze ase sentsazio, ez? Estresa, lana, dena bere tokira joaten da batean. Bai. Eta batzutan, gero, gaixotik bezea, baina, bueno, hori beste gauza da. Ui, ez eza gaixotzeko garaiona. Ez, egia esan ez. Es todo un gesto de clemencia para torpes que no olvidan. Eta zer maite dutago, Juri? Nik maite dut, gustoko dituzun bi artistek, derrepente elkarlan bat egiten dutenean. Adibidez. Bueno, elkarlana, edo beraien lanak fusionatu egiten direnean. Adibidez. Oain aprobetxatu duko eta esateko ze gero Olatz Salvador dator. Eta bere aurren hau esatea, pues igual irutuko zaio pelota egiten nahi naizela, edo olako ez pixkat lotxa mateit. Orduan, oain esangoet. Olatzek bere disko berriko abesti baten Elvira Sastre sartu du. Bai. Dala poeta bat, eta pila bat gustatzen zait. Beak idazteuna, eta Olatzek idazteuna, eta kantatzeuna baita asko gustatzen zait. Orduan, behaiek bik elkartuta, jada. Boom. Tumatxa. Eta zukin jo? Niri primera etorri zait justu kantua amaitu eta hau hastea, ze... Atzo esan nun gustoko nituela berreskuratzen genituen kantu horiek, ez? Garai batean zuretza garrantzitsuak izan zirenak eta batean, bueno, apixat desagertu egin direnak, ez? Artista horiek utzi diotea kaso musika egiteari eta batean berrera aurkitzen dituzu kantu horieko berriro topatu eta bazara matzate, ez? Garai haietara, iragan batera. Eta gero badaude batzuk, justu antzeko egiten dutenak, baina beste modu batera. Eta horren adibidea da, entzuten ari garen Xabi Bandini. Ni oso Kerobia zale izan nintzen, eta Kerobiak estanda egin zuenean, nahiko gaztetxo ere, bai, ez dakit, Bandini gaztea da, baina, bueno, hain gaztea ez da izango. Ze, nik uste gu baino helduxiagoa zala orduan, ez? Eta jo, ikustea oraindik ere, Kerobia maituta, antikontinente... Xabik dauzka, 38. 38, claro. Eski oso gazte zan Kerobiarekin estanda egin zunean.
Claro, bai, igual nik nozken 18 da berako 21, olako zerbait. Claro, nerezako sentsazioa zandiak, eroia top zala eta helduak behartzutela izan da pixkatzea, baina ez asko. Bomberenea sutan, kontzertuan, Euripian, eta kriston izan zala. Bai, nik bomberen ikusi nunc erobia, pare batetan, eta bai. Ba, kontua da, bomberenatik ez oso urrun, Leidor Aretoan gaur hariko direla Gauekoak proiektuarekin. Hain zuzen ere, gure saiotik pasatako Jon Maiaren proiektuarekin atzeratutako emanaldi izango da, eta poza emango dit berriro Bandini zuzenan ikusi nuen, bere proiektu berriarekin ere, bakarkakorekin, baina bai, badira ez dakit, artista batzuk gaitasun hori badutenak ere iraganera eramateko zu, baina desagertu gabe. Eta Xabi Bandinik duela eta pare bat, azaroaren amaieran publikatu zuen Zalantza eta Egiaren bertsio berri hau. Maialen Gurbindorekin. Eskerrak zuztauden, ze enikote nuen fitxatu. Hau da Xabi Bandini, eta berakin nahi da besten Maialen Gurbindo edo Txika Sobresalto. Txika Sobresalto, hori bai. Niretzako Txika Sobresalto. Marko Auterrek arratsaldeko zuekin itzordua dut maite. Berria eta animatua gora zu. Eta ikusteko ez dugula asmatu, hortxe daukezu bere mezua streamingen, Eta errematatzeko maite ditut antzokiak eta maite dut antzokietan gertatzen diren gauzak. Eta gaur gogo asko daukat antzokian sartu eta gozatzeko. Jon Maia, Xabi Bandini, Arkaitz Miner, benetan estimatzen dudan musikariarekin. Eta beste batekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Eta entzungo duzuen hau despistatzeko da, Inor ez zadiela nahastu. Iñaki, zuk baduzu gure astiontako lehiaketaren berri? Ez, ni nire burbuja baten hona ez, eta ez jakin. Gaixua. Ze galdu, Ba, kontatuko dizugu. Bai, mesedez. Ba, ohartu gara, badaudela bi euskal celebrity, famatuak, nahiko famatuak momentu honetan, eta ohartu gara beraien ahotsa oso antzekoak direla. Urkullu eta? Euskal celebrityek. Bale. Aize story politien dezun, oiuri. Eskerrik asko. Ba, bai, badaude bi euskal celebrity, oso antzeko ahotsa dutenak. Bai. Eta guk galdera botatzen diogu gure entzulei, asmatzen duten ze bi euskal celebrity diren, eta bueno, asmatzen dutenen artean gure badakizu hemen daukagula liburu trukearen txokoa. Bai. Ba, hortik liburu bat oparituko. Nik parte hartu dezaket? Bai, ez dakizu zein da. Pistak eman dituzu. Ezin dezu. Bueno, ez dakit, naiz kontzertuetarako ezken nuen aukerarik eman. Ez. Baina... Zin dute. Bale, zin duzu. Bai, ez dakit, zuk esatezuna hori. Bale, ez. Orduan, pista jakin edezu? Bai, justi galetu behar, una pista egondian ja, edo. Noski, eske horregatik entzun behar da egunero Bigarren kafea, bezala pista. Marko Auterrek bezala. Aldeten guztietan entzuten dut. Bale, bueno, orduan, gaurkoagatik barkatuta zaude, eta atzoko pista esango dizugu. Atzoko pista izan zen, bi pertsona hauek, disiplina desberdinetako celebrityak direla. Hau da, ez dira biak abeslariak edo biak magoak, edo biak dantzariak, edo biak idazleak, arakinak, edo biak arakinak. Zer? Celebrityak badaude arakin celebrityak. Ah? Bueno, Jose Mari Barrera nik izautzen daiko celebrity da Perurena. Atzo, esan ziguten, Izaro eta Sara Zozaia, eta horregatik ari gara Sara Zozaiaren bat entzuten, baina ez dira, eta adi, ez da euren doaiaren bidez edo ahotsa erakusten digutenean antza dutela. Hizketa hutsean dute antza. Eta hasi zaizkigu galdera erantzunak iristen. Izaro eta Maren. Gainera, esan dugu, biak ez direla disiplina berekoak. Eta Izaro eta Maren. Biak arakina dira.
Hori da. Eta beste mezu bat ere jaso dugu esaten atzo zuen izan zen Judith Montero saxofoi jolea eta Maialen Lujanbio. Wow, akaso antza dute. Ez gara hortan, ez du hortan erreparatu, nez konturatu behintzat, baina ez dira guk buruan ditugunak. Beste batek esategu. Julen eta Antxon Telleria. A ver, es que... Eta wow, bai, eta Ander eta Eneko Sagardoik ere bai, baina... A ver... Bueno, egia da, Julen eta Antxon ez direla bikiak, Ander eta Eneko bai. Baina... Baina, beste kuantza dute Julenek eta Antxonek? Hautsa? Bai. Ba, ez dakit, gure entzule batek esan digu? Ostras. Honen inguruan pentsatu behar deu, Vale. Baina, bueno, ez dira beraiek ez da. Ez dira beraiek. Beraz, zuek jarraitu, saiakeran, hortxe daukazue gure Instagramean ere story bat, mantenduko duguna, bertan, metodoa edo planteamendua jakin dezazuen, baina gaur beste pistatxo bat emango dugu. Noski, esan behar non, Iñaki. Horea daukazu eta zuk esango duzu gorko pista, baina Iñakik ez dakit indian. Ez aldet gidoian jarri pista. Uste pista baietz jarri dudala. Bai, a ber. Bai. Ez jarri zein diren, baina pista badago. Baina dago galdera bat. Galdera ikurra dago. Hor, galdera zen, ea ondo iruditzen zaizuen, hori izatea pista. Bale. Ordena baietz, ez? Bai, hori irakurri daiteke. Vale. A ber, Iñakiren pista da emakumeak direla. Ze emakume? Ba, nik ezakit. Baina emakumeak dira. Emakumeak dira ezagunak. Gure saioan bien inguruan hitz egin dugu, behin baino gehiagotan. Bai. Ezagutzen dituzue, gure entzule zaretenok ziur. Euskal kulturgintzan badaudelako, eta emakumezkoak dira. Eta atzo esan genuen gazteak direla. Gazteak direla, eta bat momentu honetan puripurian dagoela, azkeneko urtean. Bai, eta besteak urtetxo batzuk. Bai, 5 urte ingurua adostu genuen. Baina, esan daiteke kretxendo batean. 5 urte puripurian, baina azken bizpairuak are gehiago, eta azken urtean COVID eta guztiere oso purian. Bai, aldapan gora. Bai. Eta ez da pista bat. Ez da rakistain. Eta guk zerakarri dugu gorko, musika pilo bat, eta musika horren artean, alako deskubrimendu batzuk. Azken aldian, gure bizitzetara heldu diren talde, musika, proiektuak, baina ez dute zertan berriak izan beharrik. Ez gara nobedadeta zai, ez gara azken hilabetean lehenengoz bere diska atera duen talde bat eta zari. Guk ezagutu ez eta norbaitek inguruan dan bota diguta. Hau ondo dago. Adibidez. Goiurik aukeratu du. Baina ez txibatu. Markatu. Ez da goiuri izan. An eye for an eye is a blind man's rule. I wasn't born to follow. I'm nobody's fool. Any other man can soon and solve. Truth is seldom found when a woman is around. When a woman is around. Zer. Zore gehiago esan barri guzu? When a woman is around, Iñaki and me, we are in a hurry. If the woman is you. A ver, esko oso guztuan egon abestien zuten, eta... Oso polilla da. Enun nere hau txakin zapuztu nahi. Unloved. Izena du proiektuak. Taldeak. Bai. Unloved, sortu zen 2015 urte inguru hortan, Jade Vincent, Kifus Tiatia eta David Holmesek sortu zuten. Eta, bueno, behaiek ja nahiko famatuak dira, adibidez, David Holmesek egin zituen Oceans pelikuletarako abestiak, edo soinu banda egin zuen. Oceans 11, Oceans 12, Oceans 13 eta Oceans 8. Eta adibidez Kifusek intzitun abestiak True Detective telesailerako. Orduan ja, adituak dira behaiek soinu bandak egiten, eta orduan elkartu zian 2015 urtean behaiek esaten dute taberna oso txatxu batean, erdi ilunpetan, eta elkartu zian, eta talde hau egitera animatu zian. David Holmesen
bere egunerokoan idatzita zeuden gauzekin. Eta hau da, momentu honetan, Killing Eve telesaiaren soinu banda nagusia, esango nuke. Talde asko eta besti asko agertzen dira telesai horretan, baina ofiziala Unlove taldearen abestiak dira. Eta ez dakit irratian esan deten, irratiko lankidei bai, baina ez dakit irratian aipatu dudan, obsesionatuta nabala pixkat Killing Eve telesaiarekin. Marzolekin ondaz hitz egin dugula, ez? Ez dakit? Puri-purian tartean. Askotan ez dakit zer gertatzen den mikrotik alde batera eta mikrotik bestera. Nire ari naiz erdi behartuta edo ikusten Killing Eve, goiurik behartuta ez, gomendatu zidan. Eta ez diot, erabat puntu hartzen, gauza batzutan bai, baina musika aukera oso interesgarri iruditzen zait. Eta gainera bada pixkat anitza eta... Baina batez ere, ez ustean harrapatzen zaitu nortako eta batzutan oso esplizitoa. Engon, I want to kill you bada kantu bat horre, eta esplizitoa da, gaina momentu hortan, eriotzetik gertu da bien norbait, eta hortxe, I want to kill you eta I want to kill you and I have to kill you. I have to kill you, hori da. Bai. Ez que horrelako gauza pasatzen dira Killing Eve telesaian? Hori da deskubritu dugun kantuetako bat. Hori da, eta Killing Eve telesaiak, ezagitzen bat BAFTA saria irabazi ditu, 3 denboraldi ditu bakarrik momentuz, baina ezagitzen bat BAFTA jaso ditu, eta Unlove taldeak soinu bandaren gatik baita musika hoberenaren saria irabazi zuen lehen urteko BAFTA sarietan. Jo, ondo. Whispered something in your ear. It was a pervert. Beste entzule batek esan digu Maitena Salinas eta Itziar Ituño. Epe, oso lagunak dira. Egin behar dugu live audio WhatsApp bat. Galdetu beharko dio. Baina jetxi pixkat musika orduan. Ez dago altu egin. Zulasai, ezkezkatu. WhatsApparen bestalen dagoenak ez du musika entzungo, nire hotxa bakarrik. Maitena Salinas anderea zuzenean ari gara, arratsaleko 4 eta 32 minutu dira, eta entzule batek gure lehiaketari buruz esan du. Oso antzeko ahotsa dute hizketan ari direnean bi euskal celebritik, eta dira Maitena Salinas eta Itziar Ituño. Eta alaxe gatu, bea? Zuk esango diguzu, elkar ezagutzen duzu eta? Baina nik proiektu honen inguruan hitz egin nahi nizuen, Cigarettes After Sex. Badatxi izatezen gaizu, zuke larrua jo eta larrua jotzearen artean erretzen duzu, kartoiak eta kartoiak. Lengoan heldu zen, nire bizitzara, eta zalantza zen, eztabaida zen, benetan sexua euki ostean, after sex, entzuteko moduko musika ote zen. Alegia erretz ez dugun ontzako, zerbait konsumitzearen, eta egia zen, nahiko sexu osteko musika da. Kuriosoa da, estatu batutako indie rock taldea da, El Paso ingurukoa, Texasekoa, 2008an sortu zuen Greg Gonzalezek, baina 2012 arte etzen iritsi euren lehenengo EPA. Egia esan, horrela, arrakasta eta ezagutza uste dut 2017tik aurrera beraien azken bi diskoekin edo heldu zaiela. Baina, egongo da, gure saioan entzuten duen kutsa kulturian horiek esango dena. Nik ezagutzen nituen 2012tik. Eta hobegoak zian, gainea. Hortik aurrera iritsi dira, singleak, banaka, eta, azkeneko urteetan single hoiekin batera, disko osoak ere, 2018an, Cigarettes After Sex izenekoa, 2019an Cry, hau da nik azken aldian deskubritu edo nire bizitzan barneratzen ikusi dudana. Nik bi aldiz ikusitu zuzenean. Kutsa kultur! Eta ikusiten talde aspergarrienetakoa izan da zuzenean, baina diskoan gustatzen zait. Ados nago. Zuzenean, koñazo bat, benetan. Eta bigarren aldin izan, igual gaizka rapatu zien lehenengoan, jungona ez da, bendiko karaba izan da.
Bueno, ipatzeko norbaitek uste baldin badu, nik talde hauen nun ezagutzen, baina abesti hau ezagun zait, edo estilo honetako abestiak ezagunak egite zaizkit, normala da, ze, entzun, The Handmaid's Tale, The Rain, The Sinner, Shameless, Brooklyn, vale, Netflix eta HBO dauden telesail guztietan, Cigarette After Sexen abestia jarri dituzte. Eta sexu ostean sartzen dituzte? Ez beti. Ba, Iñakirekin ados nago, ez dut uste zuzenean, bueno, akaso bai, baina akaso antzoki batean eserita eta egun guztia etxean sexu goxoa praktikatzen egon ostean ikusteko moduko kontzertua da. Bueno, bai. Hola, igual uste tobetu gara. Asko gustatu zait bereizketa, zentzu, etxean. Kontzertu antzokia, baina sexua etxean. Bai, ez zait iruditzen kontzertu erdian komunean topaketa ausazko bat sortu edo behartu eta larrua jotzen bukatzeko moduko denik. Ez gehiago, igande oso bat etxean gozo pasata gero. Hain goxoa ez zen izango hori, ez? Izango zen beste polita, bera goztek egoita, hain goxoa hor kapatian, hor komunetan. Zagit. Usuz, nola zaudeten, Gero torri da. Ui, torri zate. Ba, beste hirugarren deskubrimentu batekin goaz eta estilo aldetik ezberdina. Hau bai zuzenean ikusteko moduko izango dela, Bai? Ikusi duzuenak zuzenean? Behin. Kontzertu atarian bizi zen gizona. Iñaki Lasa etura. Eta aspergarria ez da zuzenean, eta Kolombian ikusi nituen zuzenean, eta, bueno, imaginatzen duzu jendia dantzan eta eromena, izugarra izan zen. Pixka trampa-trampatxo bat indet, ez da azken aldiko deskubrimendua, baina bai oso abandonatutan ekan talde bat, eta bain dela oso gutxi berriro jarri naiz, talde hau Chokip Town da, Chokip Town, emateko gola izan araro bat, baina da Txoko, Kindo eta Town, herria, eta Txoko eta Kindo dia, Kolombiako departamentua da, komunidade autonomoa bezala, erkidego bat bezala, eta da Pazifiko aldian, Kolombian, bada zona pobrenetakoa edo, beltzak bereziki bizian lekua, hiri batzuta barkuan iritsi behartzeana, ez da olako karreterarik, lider sozial pila bat itzen dian, aldoiek, eta hauek hangoak dira, eta arrotasunez zaten dute hangoak dira, abesti entarezten nahi ez, de aquí bengo jo, hemendik anator ni, eta badaka musika hori. Nahazten dula Kolombiako estilo desberdinak, edo, hintxe rapeatzen nahi dira, ez hip-hopa, dena, pixkat, igual hemen ezagunago da, Bomba Estéreo, eta holako beste Kolombiako taldeak, eta hau ez da hain ezaguna hemen, baina bai dakala estilo hori, eta maila iguala. Eta, talde haue bai, 2000 inguru hortan edo sortuko zen, hori Cigarette After Sex baino lehenago, eta, oain dikan mantentzen dira, eta uste dut kriston rollo namaten dutela. Bakata abesti lasaiagoa, abesti potentegoak, baina dantzaiteko, no? La cosa no es fácil, pero siempre igual sobrevivimos, vengo yo. De tanto luchar, siempre con la nuestra nos salimos. Asensi, igual sexuaren aurretik edo sexuan, ez? Ondoren baino. Ez dakit, hori jauz intimo da, Hor ja bakoitzak. Bakoitzaren guztuak, ez? Baina, ez dakit. Sexuan musika zaleak zareteala, ez? Ez, bereziki. Zait, kontzertu gogo bat? Kontzertu gogo bat, baietz? Ze gai aldatzeko gaitasuna, Kontzertu gogoa. Eta, ez, baina galdera ze. Máquina de guerra, desplazamiento por intereses en la tierra. Saiatu naiz eskibatzen, baina ez di molestatzen, baina ez bereziki. Bai, Yuri? Nei bai. Zuri bai. Chinche entre todos los vecinos y en deporte ni hablar. ¿De dónde vengo yo? Sus? Kontzertu gogoa zenutela, ez da? Niri sentsazio kontrajarriak. Bai. A ber, azaldu. Denetarik pasi izan zait. Batzutan burua joaten zait musikara gehiagi. Edo
gazte garaian, kotxean egin beharrean zinen garaiaietan, batean konturatzen zinen motora joat oso gertu zenuelako, zegoela arreglo bat abesti batean, eta burua jotitzen izun friki arreglo hortzare, ostia, hemen, xiker badago, ez da izar dago. Bai, hoi pasatzen zaigu. Beti pasatzen zaigu. Konzentrazioan ez asko laguntzen, eta gero beste gauzat musikaria naiz. Erritmo bat markatzen ari bali bada zerbait, erritmoatetik kanpo aritzea, kosta egiten zait. Horren, erritmoan nik ez padaramat, bale. Baina erritmoan niri badagokit, ez dakit, musika pixka baldintzatzen, hau. Zer ritmo esan genuen, aurrekoan makalakin, 119 edo zertzen? 119 izan, bai. Beste ere, goratu. 119 asko da. Bueno, baina erritmoaren erdirera joan zaitezke, kontua da batzutan ez dezula erdibide eroso bat aurkitzen, ez? Edozein kasutan, hemen ari gara, sexua da bai, eta sexua ez, baina musika giroan jarraitu behar dugu, eta gainera musika giroan jarraitzeko Iñaki Lasak hartuko du izan, segituan izango dugu Doñoetatik haratago tartean, Gaizka Izagirrerekin geldialditxoa egingo dugu, eta segituan gara zuekin hemen bueltan. Gelditu makinak. Iraunkorrak, iragankorrak, handiak, txikiak, naturalak, artifizialak, egokituak, era guztietako ezeguneak ditugu inguruan, ikusten ez baditugu ere. Arantzadi zientzia elkartekoek, besteak beste, mikroezeguneak lantzen dituzte. Izan ere, fisikoki txikiak, baina biologikoki handiak dira. Amaia Elizagoien sakanan izan dugu elikagai ekologikoei erreparatuz. Hain zuzen ere, dastatu sakana tokiko kontsumoaren aldeko aliantzako kide den Patxi Amillano gaztagilearekin izan da. Larrezabal gazten zaporetik ea zer lakarkigun. Tartean gaur ere badugu gomendiorik, zehazki literatura gomendioa Danele Sarriugarteren eskutik. Zatozte, beso zabaldik hartuko zaituztegu gelditu makinaken 3. atalean. Gelditu makinak. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Eta podcast plataformetan ere, bigarren kafearen Doñoetatik haratago Iñaki Lasaren eskutik gaur Gaizka Izagirrerekin. Hilabetero Gaztezulo aldizkarian gazte mantentzen gaituen gonbidatu bat daukagu gurekin gaur, justu aldizkariko zuzendari Gaizka Izagirre. Julen Irigorazek Euskal Herriko Film Affinity bezala izendatu zuen, beraz badakigu gomendioak ematen ona dela gure gonbidatua. Gaur baina musikaz hitz egingo dugu, Doñoetatik haratago saioa baita hau. Ongi, Gaizka. Kaixo, eskarrik asko. Eta mila esker sarrera horrengatik. Bueno, ez dira nire hitzak, ez baina berdin dio. Horako hitzak eskertzen dira, beti. Bai, eskertzen dira hitzak, eta esan berte gainera, lehenengo aldia dela musikaz hitz egitea noala. Musikaz zalea zara, berez? Bai, egia da, nerabe zaroan agian musikazaleagoa nintzela, musikazaleago baino nik uste musika entzuteko beste modu bat eukitzen nuela, alegia, gehiago entzuten dituela agian disko osoak, eta sentsazioak pixkat nire aldetik behintzat, disko osoak grabatzearen joera, grabatzearen ez, entzutearen joera hori pixkat galdu egin dela, ez, Spotify eta kontu honekin, iruditzen zait niri, Nez eta adibidez Olatz Salvadorren azken diskoa osorik entzuten nahi zen eta gozamena iruditzen nahi zaiten, baina batez ere modua, oin gehiago entzuten ditut igual abesti solteak edo soinu bandak edo... Gaur bost abesti aukeratu dizkidazu, kosta zaitu aukeratzea? Asko, eta kosta zait ikaragarri, eta gaina honean etorrela pentsatzen, jota ez zagatik esan dizkiot bost horiek eta ez beste bost hauek edo 10 hauek edo... Etorri naiz, ja, zalantzak gino, egingo bazenik galdera hori, hemendik 5 minutura igual beste bost zango nizkizuke, baina azkenean pentsatu dut, bueno, etorri zezkian lehenko bostak, zen normalean beti lotzen ditut
abestiak momentuekin, edo uneekin, edo oroitzapenekin, ez? Kalitate teknikoa zarago, edo, ez dakit, irizpide musikala zaratago, ni naiz oso pertsona emozionala eta lotzen dut hori segituan sentimenduekin eta momentuekin batez eta horregatik aukeraketa hau. Bikain, bosta beste aukeratu dituzu, beraz bixi-bixi egin beharko dugu abesti entzutea eta noski, hasiera lehenengoa izan behar du eta oantxe entzungo dugu Family of the Year-en Hero abestia. Let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fight with everyone else. Your masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else while holding down. Gaizka, nabaritzen da kasetaria zarela, titularra mantzenean abestia aukeratzeko arrazoiagatik eta titular puska, ez? Azken urtetako gauza onenen garrantzitsuenen soinu banda abestia hau. Bai, niri pasatzen zait abestiekin batzutan ikusten dutela pelikula bat eta pelikula horretako soinu banda gero entzuten dut kalean eta segituan pentsatzen dut ja pelikulan eta alderantzi pasatzen zait. Abesti bat entzuten dut soltea eta pentsatzen dut, hau pelikula baten sekuentzian ikusiko banu ez. Hau aipatzen dut ze, abesti hau da Boyhood pelikularen soinu bandaren abestia, bide batez gomendatzen dizuet Boyhood pelikula zoragarria. Baina aipatu dizut, nire bizitzako batez ere azken urtetako soinu banda bilakatu dela, ze lehenik eta behin, abesti hau entzuten bakoitzan etorri zait emozioen zurrunbilo etengabe bat, azteko orain dela 6 urte gutxi gora bera, ezkondu nintzen, eta ingenuen bidaia bat Tailandiara. Kontua da, niri asko gustatzen zait ikusentzunezkoak eta asko gustatzen zaizkit, eta bideo bat grabatu nuen, eta buruan neukan bideo horrek musika izango balu, abesti hau izango lukela. Ez dakit, zerbait berezia sentitzen nuen hor. Kontua da, inuela muntai bat, abesti hau jarri nion, beti ere grabatzen nuen guztia hontan pentsatzen. Kontua da, inuela bideoa eta sari bat irabazi nuela bideo horrekin. Bidaien bideo moduko bat. Orduan, lehenik eta behin hori, ekartzen dizkit pixkat ezkontzaren oroitzapen zea guzti horiek. Gero bestetik, pelikula noski gogoratzen dit, eta azken unean, azken urte honetan, niretzako, egia mundu guztiarentzako 2008a nahiko latz izan dela, baina niretzako eukidu alde pozgarri bat, ze haurtxo bat izan dugu, gexan, eskarrik asko gexan, eta kontua da, erditze momentuan, erditze gelan, uzten zigutela musika jartzen. Jaiotze hartzegoela, minutu batzuk lehenago abesti hau entzuten zen. Orduan, pentsatu zer den niretzako abesti hau, ez? Oaintxe esan dizut eta Olloi Ipurdia jartzen nahi zait. Eta egia da abesti hau solte entzungo balu hain dela urte batzuk, eta ez banuke lotuko inolako sentimenduekin besterik gabeko abesti bada, ez dauka besterik, baina niri sortarazten dit barruan, ez dakit korapilo bat jartzen zait barruan, eta pentsa ez, azken 5-6 urtetako gauza garrantzitsu guztiak lotzen ditut abesti honekin, orduan horregatik izan daukerak eta. Normala, esan dezu, hemendikan 5 minutura agian beste abesti atzuko keratuko zenitula, baina hau bai. Hemendikan 10 urte ere abestia. Hau zalantzarik ez nuen, hau sartuko nukez ziur. Baina batez ere hori lehen aipatu dizut, ez? Lotzen dutelako momentuekin, emozioekin, sentimenduekin, guzti horrekin, naiz hori, pertsona oso pasionala, oso emozionala eta horregatik aukeratuko nuke beti abestia horregatik, bai. Abesti hau da zalantzari gabe bost hauetako bereziena. Eta esango nuke musika estilotikan ere dela bostetatik gehien desberdintzen dena. Bai, zalantzari gabe. Eta esango nuke baita ere, nire iraganarekin edo behintzat gaztetasunarekin lotzen ez den abesti bakarra. Agian horregatik aldaketa hori. Bai, hortxe mandiazu paseaz, nik hori izan behar nizunez. Oroitzapenen kutxa irekiko dugula orain, hau izan da oroitzapen gertukoaren kutxa, baina pixka bat, 80. hamarkadan jaio ginenok ezagutu eta eskertuko dugun abesti batzuei ekingo diogu, eta nire entzungo dugu urrengoa, eta hasita berara jaingo du jendeak zein den, eta igual hasta kantatzen hasiko dira ere bai. Oso ondo.
bueno, aurkezpenik behar ez duen abestegitako bat, System of a Downen Toxicity. Bueno, ni ja saltokasi naiz hemen, zergatik abesti hau. Jo, oso berezia abesti hau, bueno, buruz dakit, abesti osoa, bueno, disko horretako abesti asko dakizkit, ez bakarrik Toxicityrena, baina honek zuzenean gogorazten dit, bueno, nerabe zarola garraiatzen hau, eta konkretuki bizkat, Donostiako Alde Zaharreko, ez dakit, parranda giro hori datorkit burura, eta gero baita ere pixkanaka nola hasi nintzen murgiltzen, bueno, ni euskal musika asko gustatu zentzat beti, baina euskal musikatik harago pixkat beste genero batzuk eta atzerriko taldeak eta deskubritzera eraman ninduen, ez, abesti honek. Eta konkretuki, bueno, nik uste 80ko hamarkadan hain, bueno, modan egontzen nu metal genero hori, ez? System of a Downi esker gerora deskubritu nituen Korn, Limp Bizkit, eta horrelakoa, Linkin Park ere, bueno, Linkin Park ez dakit genero horretan sartu daiteken, baina, bueno, nik horrela deskubritu nituen, ez? Eta System of a Down hori da niretzako, nerabe zaroaren, bueno, pixkaia helduago nintzen gara iura, parrandarekin lotzen dut, egia da ez dela, ez dakit parrandarekin lotzen den abesti bat, ez? Ez da, baina nik bai lotzen dut eta horregatik aukeratu dut abesti hau, eta gerora egia da, urte mordoa eta gero entzuten dutela abesti hau, eta ikaragarri gustatzen zaitela, badauka indar berezi bat, bai, bueno, transmititzen zuenagatik eta baita ere ez, abeslarianen jatorria, eta ez, zerbait dauka talde honek, eta bertako partaidek bazuten zerbait, ez dakit, zerbait transmititzen zuten berezia, eta batez ere desberdina zela, ez, garai horretan, eta horregatik gustatzen zaitu System of a Down. Egia oso ondo sartu abesti badela, entzuten duzu gain, eta oraindik transmititzen du energi bera, eta oso gustora entzuten da. Eta gainera, sartu ditza, beste nahi gabera diri, nahi teralitakoa da, nu metala ez dakit ondo sartu den, edo behintzat denostatua da. Bai, hortan ados nago. New metal aipatu dut, baina egia da gaur egun besteak berrikusiko bagenitu, berrentzun kasu honetan ez dakit Korn edo POD edo... Gaina asko lotzen zen baita ere, ez bakarrik musika, bueno, pixat heavyarkin gertatzen zen, ez? Musika mota hori entzun eta gero zure estetikarekin lotzen zen zuzenean, ez? Eta nu metalak ere bazuen estetika, bueno, berezi bat, baina egia da urten poderioz, iruditzen bai, ados nago zurekin, sartu egin da pixkat. Bai nu metala, bai inguruan zeukan guzti hori. Eta horregatik System of a Down, bai iruditzen zait, nahiz eta hasieran sartu deten hor, genero horren barruan, igual aldendu egin daiteke, ez? Nik uste urteen eragin hori gutxiago antzematen dela, beretan. Egia, esan ezuna justo estetikana, gai horietan hori zenez, aurretik zetozen heavyak, hileluzakin, tatxibelekin dena. New metalarekin bai, hor zeon, txandal metal ere. Txandal, bai, egia da. Estetika, gero etorri zen emo musika. Bai, emo hori da, aztertzeko beste kontu bat, emoena, bai. Eta orain ez egin da inbestera, bueno, trap musikarekin badago estetika bat, asko zabalagoa da, zen emoarekin oso gustua zen. Eta baino, egia da nola, musikak balintzatzen duen askotan... Estetika. Bai, emoena, hor, ez dakit, baita ere egontzan honein segida My Chemical Romance eta horrelakoak jarri ziren... Eta adibidez My Chemical Romance bada talde bat, orain dela gutxi entzun nuela berriz eta ez dela bat ere gaizki sartu, baina bai, estetika eta musika eta hori leno ere eremu gehiago zeuden, ez? Zuk esan dezuna, punka zeukan bere estetika eta bere entzule mota, nu metala, heavya. Gaur egun, trapa aipatzen dugu, baina trapa bai dela, ez dakit, zabalagoa iruditzen zait, bai estetikoki bai zentzu askotan, ez? Eta gero dago beste gai bat dela, entzuten genuen hori, ea aipatzen genuen, edo lotxa ematen zigun aipatzea ala ez, eda gaur egun berdina gertatzen den, edo ez hor badaude beste gauza batzuk batzukatela bere. Musikaz lehenengo aldia dela hitz egiten dezula hemen mikrofonoten aurrean, baina, bueno, zinemaz, telesaiez hitz egin zen duzu. Hor ere badago orain txaipatu dezun hori esatea hau gustatzen zaitela? Bai, ingelesez guilty pleasure aipatzen den hori ez, plazer ezkutua edo aitortzen ez den plazer hori ez. Egia esan, nik uste adinarekin sendatzen den gaixotasun badala, nik oain momentu honetan daukadan adinarekin neri berditzait esatea, ez dakit, entzuten detela, ez dakit, Miley Cyrus, edo ikusten detela La Casa de Papel, bueno, La Casa de Papel ez zai gustatzen, baina, bueno, bi adibide jartzearen, ez? Osa, legia, nik uste gaudela ja momentu batean gizartean non etengabe egon behar gehan kontsumitzen, bai entzuten, bai ikusten, eta
zer ikusieten baino, da, gustatu zaiten baino, da esatea, ja ikusietela, lehenengo izan naiz ikusten, eta ipatu inbar dut, eta etengabe zurrunbilo horretan sartzen geha, ez? Eta nik uste hor gauza galtzen ditugula, eta, bueno, ez dut gehiagi desbegeratu nahi, baina bai, pixkazuk esan dezunaren adira, guilty pleasure hori edo, nik uste adinarekin sendatzen dela, eta nera bezaroan dazkagun, hori ezjakintasunak, beldurrak, eta daudela ere lotuak, bestek zer pentsatuko duten horrekin, ez? Eta hori lotua di joan noski kulturarekin, nola esango dut gustatzen zaitela Miley Cyrus edo gustatzen zaitela ez dakit, Crepúsculo edo lakoak, ez? Bestek zer esango duten, hori gero adinarekin sendatu egiten da. Bai, aurreko baten esan genuen ere saio honetan, gutikan, plazer izkutuak, izkute izan da. Guztiz. Eta bai entzulak bai gu, ja entzuten fondoz abesti bat, eta uste dut hau eskutua ez dela izango ez zuretzat, ez inorentzat, ez? Izan delako segurazki azken urteotan, azken urte zabal hauetan, askontzako soinu handa izan dena talde bat ere Berritxarrak. Bosta abesti aukeratzea zaila da, hala aukeretan, Berritxarraken abesti bat aukeratzea ere zaila da, ez? Ezinezkoa. Aukeratuko nituzke daigez, bosta abesti, bueno, lehenengoa bai, Boyhood, baina erraz lau Berritxarrakenak. Berritxarrak da nire bizitzako taldeetako bat, zalantzari gabe. Ez euskal musika talde bat etako bat, askotan dago joera esateko hau da nire euskal musika gustokoena. Ez, da nire talde gustokoena, oroar. Eta abesti aukeratu dut, hain zuzen, bueno, trampa txiki bat egin dizut. Ze nire talde, batez ere nire bezaroan, baina gerora ere, talde oso gustoko bat Rise Against da. Eta orduan esan nuen, claro, bi abesti aukeratzen baitut, ja bi galduko ditut hor, errekoitu orduan aukeratuko bat, eta hola bi taldeak sartuko ditut. Hori ez inteligente, hori esan da. Gustatzen zaitalare, asko gustatzen zait Rise Against eta Berritxarrakekin batera egin zuten abesti hau. Hau pixkat System of a Downen Toxicity bezala, segituan berpiztu egiten hau abesti honek, energiaz betetzen hau. Garraiatzen hau zuzenean kontzertuetara kasu honetan, ez? Berritxarraken kontzertua azte zinetara, eta baita ere, Rise Against taldearen oso zalea izan nintzen, eta adibidez goratzen naiz Londresera jo nintzela espreski kontzertu batea, ostira batean jun, eta larun batean itzuli, eta horrelakoak egiten nituen, gaur egun ez dakit egingo nituzken, edo beste baldintza batzutan mintzat. Baina abesti horren aukeraketa hori da, ez? Nire bi talde kutxunenetarikoak uztartzen dituelako, kontzertu garraiatzen nautelako, pixkat berdin ditzaigulako zer eta nola egin, alegia, bihar kontzertu dago eta juningo gara, berdin du lurrean egun barra baldin badegu lo, autobus ezkun barra baldin bada 12 ordu, sandwicha dalazkaldu barra baldin badegu, berdin zitzaigun guzti hori, eta gaur egun lehen adinarena esan dizut, adinaren poderioz, ja gauza horiek ja ez ditugu berdin antzematen, ez? Eta ez dakit postasunez gogoratzen ditutu une guzti horiek, eta horregatik aukeratu eta bestia, baina bai, zuk esan duzu, Berritxarraken abestiak aukeratu nintzake, baia gehienak zer esango ditut Berritxarraki buruz, ez? Nire bizitzako soinu bandaren erantzuletako bat. Nik ezakit pentsatu gabe izango nintzen kapaza aukeratzeko nire abesti kutxuna Berritxarrakena, baina bai, niretzako justu abesti dela onena, niretzako, horrek ez du zer izan nahi, borobilena, dakan energia, melodia, ze ondo sartzen da hori ez, timen ahotsa. Bai. Eta, nik Rise Against abesti honizken entzun nun, ezagutu nun. Hori da, bai, hori zeta ipatu, baina berdin, nik ero horrela deskubritu. Eta jende asko izango zen bai, ustezun hasieran zera Rage Against the Machine, guatzen naiz, eta izan zela, baina hau ez da... Anekdota mitikoa da Rage Against the Machine. Denok eta ona izan zen, eta, bueno, gaina, zuen, Berritxarrako taldekideako bat, gaztezun lor... Bai, Galder Izagirre, bai, argazkilaria, eta gainera bera aipatzen dezula, hemen, anekdota txiki bat ez, baina bitxia da baita ere, eta interesgarria da baita ere beste hausnarketa bat da, nola antzematen ditugun abestiak entzulek eta gero sortzaileek, ez? Ze guretzako, eta ados nago, izan diteke hau Berritxarraken abesti honenetariko bat, baina gero beraie sortzaileak askotan ez daude ados horrekin, adibidez, iaz gertatu zen, iaz ez, ja pasa dira urte batzuk, 2 urte edo, Berritxarraken azken diskoko Katedral bat abestia,
ez dakit, bilakatu da, ez dakit. Hasieratik himno bat. Himno bat bilakatu da, ez? Baina, hau, bueno, ez dakit kontatu daiteke, baina bai, total, Galderreko esaten zidan, jo, niri abesti hori ez zait gustatzen, eta beraien artean eta askotan da, ez, gero, jaurtitzen dute leno singleak eta ipatu ditugu, ez, jaurtitzen dute abesti bat, eta ikuslearengan sekulako arrakastako eta funtzionatzen dute, baina behaiek gero badakite agian abesti horren atzen ez dela hainbestelako lanketa egon, edo ez dela, ez dakit, spoiler abestia, edo... Simplegoa, eta gero nola funtzionatzen duen ikuslearen, eta gero askotan esaten dugu, hau da abesti honena, baina gero beraiek igual, beraien pribatutasun horretan esaten dute, eta hau beraientzako abesti honena, si hemen ez genuen inolako, ez dakit, hausnarketa berezirik egin, ez dugu ezer kontatu nahi, edo horrelakoak, ez? Eta pixkat honekin lotu da, katedral bat abestian ikusten izan daitekela ere, azken urtetako, himno horietako bat, ez? Eta nola aldatzen den hori, ez? Horregatik, galdera ipatu dezula. Bai, gaina, agian, himno hitza ondo erabilita dago. Himno baino izan zen klasiko bat, klasiko instantaneo bat, bai. De repente jau zan, behaien repertorion beti egon barko zuen abesti bat, kontzertuetan, abesti hau gabe faltada zerbait bezala. Bai. Eta orain ere ezakit izango da himno mitiko edo, baina hurrengo abestia ere oso mitikoa zen, eta horren entzungo dugu. Separate my side. I don't believe it's been slitting my throat. Eta dugu mitikoa dela, izan ere Give It Away-ekin batera, behintzat, hori, 80. hamarkada bukaera, 2000. hasiera, hortzen ez naiz memoriz goatzen nuntzen, baina hortzeko gatu ezakegu, Red Hot Chili Peppersen abesti hau. Bai, gaina hori, batu ez urte hori, nik, hori, 16, 17, 15 urte inguru izango nituen. Talde hau, taldea berez, kariño bereziz, edo bere musika, kariño bereziz gogoratzen dut, baita ere izan daiteke nera bezaren soinu bandaren eragiletako bat. Egia da gero kontzertu, egon naiz Hiruzpalau kontzertuetan, eta gero beraien jarrera eta batez ere abesleariena batzutan izaten zen pixka zalantzagarria, segituan, ez dakit, ez hitzaidan gustatzen. Hau da beste hausnarketa, ez gero, beraien musika eta gero artistak nola dianea banatu daiteken artisten jarrera eta artistak egiten dutena eta musika. Baina Red Hot Chili Peppersekin zuzenean juten naiz, nik bere garaien Saskibaloia jokalaria nintzen, eta ordu desente pasatzen genituen autobusean. Eta Disman garai, zoragarri hurak, eta lehen aipatu dugu ez diskoak osorik entzutearen joera hori, azkenan hori Dismana geneukan, oso praktikoa etzen poltsikoa ezatzen. Baina, bueno, diskoa jarri eta, claro, ez zinen ibiliko diskoa atera eta sartu, azkenan zeitezen un disko osorik entzun, ez? Eta Red Hot Chili Peppersek bete zituen ere autobus bidai horietako ordu pila bat, eta begiak izan ditut, oain abeste hori entzuten nahi naiz, eta begiak itxita zuzenan, hori, Saskibaloi garaira, hori taldekideekin nola askotan eztabaidatzen genuen musikari buruz, eta Red Hot Chili Peppers baina hau ez, baina hau oso komertziala da, ez, beste zea bat, ez, komertziala zer den edo ez den, edo... Beste bat. Beste, bai, hori beste meloi bat irikitzea izango litzateke, baina... Eta hori, pixkat lagun artean nola joten ginen autobus partietara, eta Dismana, eta gogoratzen dut baita ere, bitxia da, leheno momentuak aipatu dizkizut, baina baita ere, abestiekin batera baita ere, askotan, usaiak etortzen zaizkit edo. Garai hartan, autobuseko eserlekuen zea hori ez, usai. Bai, usai berezio. On hori ez, hautsontziak ere egoten ziela garai hartan, eta... Ez dakit, horretzak bizkat arraroak bidu dite, baina hori gogoratzen dit, ez? Eta Red Hot Chili Peppers netzako ere izan da oso talde berezia, eta baita ere bakarra, ez? Disko guztiak erosten dituen gainera. Ateratzen ziren ninean, erosten dituen disko guztiak, ez eta azkenetakoak beste kontua dien, baina... Bai, nik ere hor bazkat, pare bat hiru erosita ere originala, eta Dismana aipatu duzu, Gaztezuloko iragorle gazteenei kontatzen bai dugu, nola kabetikan paseatzen ginela gazte batekin, pauso azkar bat emate bat zenun, salto egiten zuela eta musika entzutia eskuartzen nula eta boltsikoak atzazioa da hor irekita flipatiko zuten. Bai, teknologia nola aldatu den da ikaragarria eta guk, pentsatzen dugu gaur egungo gaztek ezagutzen dutela, baina horrekin lotutan lenguan nahiko gazte batekin teleserie bat ikusten eta saldu zen telefono zarragitakoa, non behatza jarri eta bueltak emartzen dituen zenbakiek, eta galdetu zen, zer da hori?
zer da hori, nik nintzen, ez dakit, Eta nola. Eta nola, eta zertarako ez, baina bai, Discmanarena ere bitxia da, ez? Eta nola personalizatzen genituen Discmanak eta pegatinak, eta bueno, hori ere berezia zen garaiura. Gaztegu aipatzeko abestuenekin esan duzula asizina da taldekideetan fijatzen. Bai, egia da. Estudianten, txatezin bizen. Bai. Baina, mentzen maizu paso ingo dugu urrengo abestira, bestela demorari gabe gara. Bai, noski. Eta, zalantza dakat, abesti hau aukeratu duzu, baina abesti hau izan daiteke musika estilo bateko aukerak eta bezala. Bai. Abesti hau izan da, baina izan ziteke beste bat. Blink, guztiz. Edo beste bat, ez? Guztiz. Bueno, kasu honetan Milenkolinen Olympic izan da aukeratua, eta bueno, hardcore melodiko, punk rock o pop punk honetan murgilduko gara. Ze izan da, haure izan da garai hortako, oso garai hortako... Bai, egia da, nostalgiaren oso menpe bizina izela, baina gutxi ikusiete Netflixen gomendazio Each Person's City dokumentala Scorsese, Fran Lebowitz elkarrizten dut, eta Fran Lebowitz esaten du nostalgia dela kulturaren pozoia. Bai. Ez nago ados, baina, bueno, pentsatu dezakegu ez, hortik zesan nahi duen. Baina bai, Millencolin izan zen, Discman aipatu eldeno, erosi nuen, bueno, bai, nire diruz, erosi nuen lehenengo diskoa, eta Millencolin izan zen denetako leio berri bat irikitzea bezala, lehen aipatu izut System of a Down pixka eta atzerriko eta taldeak deskubritzaren eman induena, baina Millencolin izan zen batez ere hori, zuk aipatu dituzun genero guztioi, ez hardcore melodikoa, punk melodikoa, hau aukeratu dut, baina izan zite Zoom 41, Blink 182, Green Day, NoFX, nik uste nera bezaroaren generoa hori izango litzatekela euskal musikarekin batera, aunque bueno, euskal musika genero bezala, bueno, genero asko daude euskal musikaren barruan, baina bueno, euskal musikaz gain punka hardcore melodikoa izan zen nera bezareko generoa kutxunena, eta Millencolin izan zen, bari, niri bereziki gustatzen zaite baita ere herrialde nordikoak eta asko gustatzen zaizkit, bai ikusentzunezkoetan, baina bai beste gauza askorengatik, eta bueno, hauek suediarrak dira, egin nuen bidai bat suediara eta espreski jo nintzen, beraien pixkat jaioterrira, eta egon nintzen hor gustatzen zait horrelakoak egitea, ez? Eta Millencolin da nire talde kutxunenetako bat, nahiz eta zuk ondo esan dezun moduan, bueno, genero hori ordezkatzeko edozein talde aukeratu nezakeen, ez? Baina hori izan da aukeratua, eta hori itzapen zoragarriak hauek ere. Bueno, kontatu zunagatik badaka besteen gainetikan plus txiki bat, eta bueno, uste dut ja bukaera iritsi behar degula, Ola Salvadorrak aguzai orain kontzerturako, beraz, mila esker gaizka, plazer bat izan da, eta bueno, zure nera bezaroko entzuten bukatuko dugu. Eskerrik asko zuei, ez dakizu zen horako askapena izan da netzako musikaz hitz egitea. Ez niz egin eta berezi izan da, mila esker zuei.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiuri iritsi daula Salvador? Bai. Eta zure txisteak arrakasta duka? Olat, Salvadator. Eta okerrena da, gustu erkatu zehala. Super arrona! Bai, ikustet, ondo. Hori garantzitsua, esan ez bizitzan arrotasunetik egin mardia gauzak, bestela. Nila ikusten dut biharko maite duta dela nere txisteak maite ditut. Olat Salvadorren aurpegia poema bada. Ya está, barkatu Olat, barkatu. Zeniz joku txarren oso fana naiz. Oso ondo. Normalen artista aurkeztu ondoren agurtzen dugu, baina arratsalde ondan gitorri, Olatz. Arratsaldeon. Bagenun gogoa, zurekin egoteko eta entzun dugu diska berria behin baino gehiagotan eta gustora asko gainera. Bueno, entzun dugu eta gure entzulek ere entzun dute, kaka pixkat eman dugu, Olat Salvadorrekin azken aldian, baina justifikatuta zegoen, merezi zuen. Olat Salvadorren musika ez da laua, labirinto bat dirudi. Suge baten antzera okertu zerrestatzen da gure azalaren gainetik sigizagado aurrera eta gure ahulune eta zaurien inguruan bihurritzen da. Leuntasunez, haien gainean ukendu bat zabaldu nahian bezala. Eta ukendua aldi berean da gozo eta mingots, atximurka eta lastana. Izan ere, gureak bezala sentiarazten dizkigu kantuetan azaltzen dituen beldurrak, utxuneak, dardarrak. Zaitu inork garaitu Bat egiten dugu barrenak nola baretu ez dakien ahots horren minarekin, baina aldi berean haren ahots leun eta biziak zerurantz begira jartzen gaitu. Gure zauri zaienen gainetik zoriontsu izateko baimena dugula sinestaraziz. Zatoz xuxurlatzen digu belarrera, utzi egunari gaua orbaintzen. Eta gu, bagoaz, lasaitu ederra hartuz. Begiratu nauzu esan didazuzu aurrena, banoa behingoz askatzera pilatu. Hola Salvador, hau ez da leitmotiven estudioa, baina bueno, hemen ere ondo zainduko zaitugu, ongi etorri berriro bigarren kafera. Eskerrik asko. Eta lehenik eta behin azalben bat entzulei, gustatuko litzaidakela neri horrelako sarrera bat idaztea, baina hori, hitz hauek ez dira neriak, Carmele Jaiorenak dira, kredituak merezituen entzako. Eta, bueno, Olat Salvador zure AOUAL diskoaren promoziorako preseski datzitako hitzak dira. Ze privilegioa Carmele Jaio olako hitzak itea, Bai, nik irakurri nuen momentuan ere, bueno, asko unkitu nintzen, hitz hauekin, eta bueno, Carmele Jaio bezalako idazle batek nire diskoa entzun eta hau idatzi izana, egia esan bere aldetik ere opari handi bat izan zen. Nik esan dut, hasiko nahi zoain sarrera bat preparatzen, alik eta hobek, sarrera hor dakat, ez dut behar. Ezin da hobetu. Isiltasuna batzutan hobe ez daiteken bezala, Carmele Jaioren hitzok ez dira hobetzen errexak. Ezin da hobetu. Saiatuko nintzake, baina. Egungo da norbait hori irakurri eta ez ere esango ez duenik, baina ondo dago onartzea ez direla zureak Iñaki. Da, bueno, erabilidez, ze ondo azaltzen duen diskoan barrenen daun guztia, ez? Ahuldadearen indarra tituloa jartzen dio, eta diskoan musika ez ezik, hor definitzen du AOUAL barruan dauden mamu, gai, kontraste guztiak. Hori da, gainera, askotan egiten dugun promoziorako horria da deskribapen soil bat, ez, diskoarena, eta polita irutu zitzaigun, deskribapen honi poesia pixkat gehitzea, eta horregatik jo genuen bere gana, eta azkenean hain ondo edo hain polit erantzun izana, bueno, hortxe ondo gordeko dudan testu bat da. Eta Olatz, bueno, entzulek ez dakite, baina gubilok hartu genuen jada, lehenengo kafe bat hartu genuen, oain dela 2 aste, diskoa oain dikan hartu gabezeo, baina bueno, guzti eta zaban ginean turizketan, eta galderetako batan galetzen izunez harreraren inguruan, orain ja diskoa atera da, zer moduzko harrera eukidu. Izan du harrera hain ona, momentu batzutan beldurtu egiten naizela. Bueno, daude kolaborazio indartsu batzuk eta azkenean pertsona horiek zure abestietan egoteak espero ez dezun oihartzun bat izatera eramaten gaitu. Eta, bueno, adibidez, Rozalenekin egindako kolaborazioari esker,
idatzi didate Latinoamerikako hainbat lekutatik, Kataluniatik, Madriletik, eta, bueno, ez nuen espero, ez? Espero nezaken gauza bat izan ziteken horrela epertainera edo norbaitek kasualietatez deskubritzea, baina atera zen momentuan eta egun berean horrelako mezu andana jasotzea eta guztiak erantzun ezinik ibiltzea eta oraindik jasotzen jarraitzea eta ikustea bai publiko euskaldunak, bai musikazaleek eta ez zain musikazaleek eta horrelako adintarte zabalekoek eta bueno, ez dakit, hainbeste jendek zoriondu izana, benetan oraindikan lixeritu beharreko zerbait da. Justo aste honetan jaso nuen gozen aritu zen Ines Osinagaren e-mail bat ere, esanaz hori. Ez gustatu bakarrik lagunduta dena egin ziola, ez? Orduan, hori, oso pozik nago. Diska honen inguruan aipatu dugu saiontan behin baino gehiagotan, pare bat aldiz, ez pisuak izatearren, aspaldi edo denbora luzez Euskal Herrian egin den eta akaso egingo den disko onenetakoa dela, ez dugu absolutista jarri nahi. Eta ez dakit horrek Olatz Salvador ezustean harrapatzen duen, edo zuk eskuartean zenuen ura ezagutzen ote zenuen pixkat, eta bazenekien, hemen zerbait ederra ari da gertatzen. Bueno, azteko urtarrian gaude, irakurri ditut horrelako titular absolutistak, baina iruditzen zait, ezin dela esan oraindik urteko disko onena izan ditekenik, nik gainera ez dut inoiz esango hori. Eta zu esan. Ez, eta nik gainera ez dut esango, ez da bestea baino hobea denik. Neri ze gustatzen horrelako lehiaketetan sartzea, ez? Bakoitzak bere egiten du, bakoitzak bere onena ematen du, eta bueno, azkenean etiketa hori jartzea, bai sentitzen dut ilusioa handiz, baina, bueno, ez zait iruditzen ere zilegi datozen disko guzti horientzat eta gainera ez dut nire egoa altu izan nahi. Osea, horrengoz relajatu ingo naiz, eskertuko ditut horrelako titular horiek, baina, bueno, nik horrengoz ez ditut sinistuko. Lerroburu kalde bat erotzita galdera berbidaliko dizut. Bazenukan sentsazioa diskoa benetan oso ase geratzeko moduko, oso mimoz, oso taldelan ederraren ondorio sortutako gauza polita zela. Bazen un puntu bat, hau polita geratzen ari da. Akaso beti izaten da, ez dakit. Ez dakit, ze pasa ditute gora bera hundiak, eta sentitu eta askotan bai zuk esaten dezuna, eta bai justo kontrakoa, ez? Azkenean lan bat zuk sinatzen dezunean, segun nola harrapatzen zaitun, egun batean esan dezakezu, ez, hau ezan. Urrengo guna esan dezakezu, ze disko ederra indeten edo degun, eto esan da. Eta horrela, espektro guztitik zehar ibili naiz, batzutan ebitatu egin deten zutea, azkenengo hilabetean, egon diragun batzuk noen esan deten ez entzun gehiago. Utzi oxigenazio bat, eta orain berriro hain naiz gerturatzen promoari eta zuzeneko esker, asko hain naiz entzuten abestiak, baina ja bestera batean, eta ja ikusita behin publiko egin direla eta jaso dudala horrelako berotasun bat jendearen aldetik, berriz nik jagoxo hartu ditut kanta hauek. Distantzi pixkat behar dezula batzutan zure abestiatik, ez saturatzeko zure abestiakin iritsi baino lehenago, jasi. Hori da, eta abesti guztien atzean dago kriston lana, erabaki asko eta burua uste handiak, eta bueno, nik nahi nuena zen justo entzutean pozik entzun, eta ez pentsatuz, azkenan gitarra hori ez genuen sartu, edo abesti honek izan bartzuen rockeroagoa, edo nahiago dut askatu, eta ja, bueno, abesti ez gozatzen hasi. Izugarrizko lasaitasuna zuretzako ere bai ez, musika zure bide bihurtzeko pausua edo autu hori hartuta, ja lehenengo astean, eta hori, aipatu ditugun titular, baino titular horietatik kanpo goxotasuna, ez, jendearen goxotasunak laguntzen dula pauso hori mandezunean, bintzat, ondo goaz. Bai, egia esan laguntzen du, baina batez ere lagundu dit nere barrura begira, ja zenbakiei behiratzen hasi gabe. Lagundu dit sentitzea jendea hain gertu eta bueno, prozesuan erekin egiten hasi direla sentitzen dut, naiz eta nik lehenago hasi dudan, bidera elkartu zaidala jende bat. Orduan,
hori da oraingoz reskatatzen detena, naiz eta segurtasun ekonomikoa eta gauza hauek garrantzitsuak diren. Noski. Aiga asko diskoaz hitz egiten, baino diskoaz hitz egin gabe, ahoual ditzen da, ezagit euskeraz gehiegi erabiltzen den hitz bat, egunerokoan den ahoualana, nusegun nuke ezetz, baina hori ez, gazteleraz, baino getan ja kontatu zu gaztelazko rienda hitzaren sinonimoa, sinonimoa ez, euskerazko baliokidea da, baina beti izaten dezure bai ez, euskeraz badakala berezitasun batek, ez? Konta iguzu pixka bat. Zer dan berezitasuna? Esan, ni ez naiz filologoa eta agian filologo batek programa hau entzun eta kristonak esango ditu nire interpretazioangatik, baina nire prozesua izan zen, hiztegian begiratu nuela rienda hitza euskeraz nola esango gote zen, eta hau alitz horrekin topatu nintzanean, lehengo aldiz nire bizitzan, erakarpen bat sentitu nuen, gustatu zitzaidan horren atzean egon ziteken guztia, ze alde batetik pentsatu nuen, etzan ni bilena, ez? Nik bilatzen nuen hitzaz gehiago zan boteretze batekin lotutakoa. Eta hori gustatu zitzaidan, sorpresa hori, ez? Esaten dana, ez dakite, inglesez erabiltzen dan serendipity hitz hori, hola ez usteko aurkikuntza horietako batek eman zidan bide hori, eta hori, nik ere ez egunero erabiltzen ezagutxiagorik ere, bola da hontan bakarrik. Baina ekartzta guzietan egunero. Egunero. Bai, uste dut hemendik aurrera euskal imaginario txiki hontan, azkera inbeste, gehiago erabiltzen hasiko garala kaso, zegia da baduela, ez? Kontzeptu asko lotzeko edo ekartzeko aukera ematen duen hitz bat badela, eta... Habira, postuko nintzatek aletxo hori jarri izatea. Gu saio hontan hitz berriak sartu zaleak gara oso, eta saiatzen gara, hola, edozeina hitzakipean, hau deskubritu dugu, eta esur berritu, eta holako hitzak gurera sartzen, eta hau ala ere, hau ala askatu edo holako espresiorik jarri behar dugu. Eta arira, nola zan... Horratzetik arira. Horratzetik arira. Bai, por cierto, esateko euskarazko modu hardcore bat. Horratzetik arira. Eta isur berritu aurrudun aldiarekin lotutako hitz bada, baina paleolitu garaitik euskararen logikatatik datorrena. Eta garaiko teorietan oinarretuta, nor jartzen zituen ezurrak, nor kodola eta aragia, eta beste batean kontatuko izugu. Latzu etorri zara hitz egitea eta ez gu. Agian apunteak hartzen hasiko naiz. Saioa bukatuta kafetxo ateko izugu, nebazu. Sarreratxo horretan egin degunan Karmelerena hor bazeuden kontzeptu batzuk, ahultasuna horrela, baina disko guztia bai dagoen beste kontzeptu bat da gaua. Eta igual hau nahi naiz lapurtzen sarraskirako, baina esalditako bat hor bada gauak pizten zaitula, ez? Gau ez pizten zaren pertsona, ze aktibo zaude momentu horretan. Bai, gaua oso eroso sentiarazten hauen zerbait da. Sentitzen dut egunak baditula estimulu gehiegi eta egia da gaua iristen denean dena niretzako lasaitu egiten dela, behintzat kanpora begira, baina aldi berean barnera begira ateratzen direla igual egunak azaleratzen uzten ez digun hainbat gauza. Hori iruditzen zait edo nigan behintzat horrela bizi dut, eta orduan hori da niretzako nire burua entzuteko momentu honena. Eta aldi berean, badaude hainbat iluntasun letretan eta bar, eta hori gauarekin lotzen dudan zerbait izan da, azkenean noski metaforikoki gaua, edo literalki ere bai ez, gaua iluna edo iluntasuna delako, eta pixka bat horribili naiz bai. Iñakiri hori pasatzen zaio eta horregatik etortzea gure gana lo aurpegiarekin. Ze gau ez lan iten du, eta gero gure gana etortzen da lo. Irratsaioak gau ez, egun baten probatzeko hacemos. Bida. Nik nahi zipin baino gietan esan diote, aizue. Bigarren kafea beharrean, ez dakit, Hirugarren kubata, gustra ingo genuke. Bai, ez ere. Egia da, saiondatik pasatzen jende asko oso gautxoria dela. Segurazki, sormenarekin eta badagoelako lotuta, ez? Arratsaldeko, ez dakit, ritmo zirkadian hori edo, baina asko gertatzen zaigu. Bai, tira, ez dut gehiago esango. Ja laizter, zure lehenengo abestia entzuteko aukera biko dugu, desiatzen gaude, baina lehen aipatu den elkarrizketa horretatik usatu zaidan pila bat kontzeptu bat izan zen intuizioarena, eta erreskatatu nahi dut onerako, zezuk esan ez, intuizioa dela zure bidea komentatu zenidan, eta gure entzulek ere nahi dute jakin zergatik handakan intuizioa, golako garrantzitsua, golako garrantzia barkatu zure bizitzan.
Uste dut justo intuizioa ez dela razionalki azaldu daiteken zerbait, orduan ezin dizut eman horrelako azalpen fisiologikorik, bakarrik ikusi dut nire intuizioari kasu egin diodanean, bide zuzen aukeratu dudala. Askotanen zalantzatia izan naiz erabakiak hartzerako momentuan, eta ezin izan dut razionalki azaldu, baina aukeraketa bat egin dudan momentu horretan barneko zerbaitek ala esan didalako, asmatu dut, orduan horregatik naiz intuizioaren oso jarraitzailea, eta hori, agian norbaitek badauka azalpen arrazionalagorik edo. Zientifikoren bat, edo irakurri izan dut, intuizioak badaukala horrelako balio bat, azalduta dagoena eta arrazoituta dagoena. Energiarekin ere alako lotura badu intuizioak, ez? Energia pertzepzioarekin atzo Donapeian iznito kontatzen zigun bi pertsonen komunikazio ez berbalaren artean, badagoela batak eta besteak transmititzen duten uinen arteko talkatik edo. Beraz, egongo da ziurre intuizioan ere zientifikoki aztertu liteken zerbait, baina ala egingo bagenu poesia non geratzen da, ez? Kontatu digu, entzule batek idatzi dugu ze irudi polita, gauarekin lasaitasuna dator gaueko animazioarekin batera. Interpretazio askoz politagoa da, eta ez du arrazionalizatuko gehiegi intuizioa. Naiz eta nik intuizio beharren ikusi da nere burua, ze uste dut, Ola Salvadorrek lehenengo kantu eskaini behar digula, eta ez dugu adostu zorrenetan izango diren kantuak. Ze joko digu, Olatz? Asmatu nahi nuke, baina... Nahi badezu zuek aukeratu, zer dion zuen intuizioak? Ez nahi aukeratu Goiuri. Ez. Zure txanda da. Ez que nik nahi dut denak abestea. Denak ez, hiru eta gaina esan digu zein diren, beraz... Baina, ez garen gu. Ez garen gu oso zareagia. Ados. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Olatz Salvador, nahi duzunean, Olatz. Ez dakit nola baretu barrenak errepide iunean, barrena galdu zaigu orain arte, ginena zuzara orain nire zauri izateko prest egon nahi dut ala beharrez, ez gara inon topatuko aurrez, naizetanik zu ikusi gauez, ez garen gu izateko prest egon nahi dut ala beharrez, ez gara inon topatuko aurrez, naizetanik zu ikusi gauez. Albumeko argazki hura azkena zoriontsu izateko baimena su berriek su zaharrei etena orain zorrotzegia da ez dena
prest egon nahi dut, ala beharrez ez gara inon topatuko aurrez, naizetanik zu ikusi gauez, ez garen gu izateko prest egon nahi dut, ala beharrez ez gara inon topatuko aurrez, naizetanik zu ikusi gauez. Zu ikusi gauez. Beno, badator, Olatz Salvador berriz ere gure elkarrizketa gunera utzi lasei gitarra Olatz, ez daukagu presari, ez zu korrik egin, ez da bila erori Martin Zoragarri hori, ez dugula horrelakorik nahi, eta dagoeneko gurean dugula, murgilduko gara berriz ere elkarrizketan. Bueltan zara, Olatz, bai? Bueltan naiz, bai. Ze polita, I esker. Lasaitasun bat ematen du, Bai. de repente hor. Bai. Eta Olatz lehen aipatu duzu Rosalen, baina Rosalen ez da diskoko kolaborazio bakarra, bat baino gehiago daude hor daude Idoia Zurmendire bai, Lamare, Iban Ferreiro, esan zenean gustatzen zaizula horrelako gauzak egitea, eta, bueno, ez dakit pixka bat sakondu dezakezun kolaborazioak egiteko arrazoiagatikan, hainbeste pertsona zertzagatikan, edo... Egia da, badagola jende bat, ez dala hain kolaborazio zalean, ni oso zalea naiz, eta gustatzen zait olako sinergiak sortzea, jende berria ezagutzeko aukera hori, eta elkarlan bat abiatzeko, ez? Azkenean, modu batera edo bestera inspiratu nauten pertsonak izan dira, eta, bueno, beraiekin lan egitea, azkenean nik oso gustura egin dudan zerbait da, eta bueno, beraien baiezkoa jasotzea ilusio berezia piztu didan zeo zer. Prozesu bezala oso desberdinak izan dira, adibidez, bueno, Idoiarekin hemen estudioan bertan grabatu genuen, Garazi Esnaolari izan da pianoan, eta bueno, berarekin sortu genuen azkenean abestiaren ekoizpen hori, oso gertuko pertsona da, eta niretzat oso erosoa berarekin eritzea. Eta, bueno, gero dago beste muturreko kolaborazioa Iban Ferreiro izan daitekena, nik berarekin sekula hitz egin ez dudana. Orduan, pentsatzen dut pertsona zoragarri bat izango dela, eta nirekin... Traza hori hartzen diogu guk ere, Iban Ferreirori. Nirekin oso ondo portatu da, lan desente egin du abesti hortan, baina eukidu ekoizlearekin tratua, Pablo Novoarekin, berarekin harreman estua daukalako, eta orduan, niretzako oraindikan deskubritzeke dagoen pertsona da. Ni pasazik gauza bat bizitzan Iban Ferreirorekin, nik ere zut inoiz berarekin hitz egin, baina gurutzatu dut, 4 bider, 4 egun desberdinetan, 4 aeroportu desberdinetan, kontrako norantzan doazen zinta horietan, terminalatik bestera zaramatzen, eta gainera, keinua beti da berdina, burua giratzen dezula, iepa! Iban Ferreiro zen. Eta hola, fan bat bezala, edo zale bat bezala ikusten dezula, da, baina, 4 aldiz pasa zait, ez zola berdin-berdinak, baina oso antzekoak 4 aeroportutan, hola, eta ez da posible, berriro, eta gainera, artista girotik kanpo ikusten duzu tipoa da aeroportu batean bere maletakin eta bere kaskokin netza konturatzen nahi da. 4 bider tokatu zait, Iban Ferreirokin gurutzatzea aeroportutan. Bea giratzen dara bai. Zoritxarrez ez. Horrengoan esango diot, Iban, Olatz Salvadorren laguna naiz, eta kaso horrela egingo du. Tira, Olatz, broma galde batera, Pablo Novoa aipatu duzu, eta uste dut diskonen inguruan asko aipatu den izena ere badela. Eta ezin esan daiteke disko hau oraintxe gaur 2021 batean ulertuta bakarrik dela Pablo Novoa Olatz Salvadorren gandik gertu izan den norbait, ze dagoeneko badago ibilbide bat, badago elkar ezagutu zenutela denbora desente, elkarrekin aritu zarete, diskoaren prestakuntza noski zuzenan ere bai, ez badago prestakuntza edo lapikoan heltzean sartutako proiektu baten prestakuntza lan guzti hori, ez? Bai, badago, baina egia da dena pixka bat honi begira sortu dela. Egia esan, Pablo Novoa ekoizle aritzaren ideia disketxetik proposatu zidaten, beraik harremana daukatelako berarekin, eta, bueno, hasiera batean, ni ere pixkat mesfidatinen bilen, batez ere ez ezagutzatik, ez nuelako berarekin inungo harremanik, eta lehengo harremana izatea horrela disko lan baten ekoizpenerako, bueno, hasiera batean bertigo puntu bat ematen duen zerbait da,
Eta gainera, bueno, ekoizle batekin lanean hastean oso zaila da bi izaera desberdin batu eta norantza berean jartzea, bakoitzak bere ekarpenak egiten ditulako. Baina kasu honetan oso erresa egin du berak, hasieratik oso implikazio maila altua erakutsi du, oso lurtiarra da, oso gatorra da, eta denerako erraztasunak ematen ditu. Orduan, hasieratik esan zidana izan zen, ez dugu ezer egingo zuri gustatzen ez zaizunik, hemen helburu nagusia da zu gustora egotea, eta horren alde egingo dugu, nik nire ekarpenak egingo ditut, eta zuk atzera bota nahi dituzunak. Orduan, berak ja, lan eremua oso errex jarri zuen, eta hor hasi ginen lanean, egia da zuzenean ere koinziditzeko aukera izan genuela, eta uste dut, esango nuke badaukat horrelako intuizio bat Euskal Herritik asko ikusiko dugula hemendik aurrera. Ze ona, Pablo Novoa asko ezagutuko dute telebizatik noski, bere ibilbide musikalean, bakarkakoak, beste taldeekin, gitarrista lanak, ekoizle bezala, Josele Santiagorekin, Iban Ferreiro berarekin noski, beste hain ezagunak ez diren talde batzuekin, orain Olatz Salvador ere zerrendoan da sartuko dugu, baina ibilitakoa dela, eta diskonen grabaziorako, izan dituela bidelagun Olatz Salvador bera, eta hortxe negoziaketak, ez? Onaino eta araño, Ander Zulaika baterian, Jagoba Salvador baxuan, eta Matxin Zaldiaz gitarran. Pablo Novoak berak, hainbat gitarra, sintetizadore, eta programazioen ardura hartu du. Bada, ez dut gila osan saltuarena, onartu dezu leheno diskoen arteko konparaketak etezkizuela gustatzen. Bada aldiz aurreko diskoarekin antzekotasunik ere, sintetizadoren presentzia, sonido sintetikoagoen paper hori, ahotsean efektu luzeak erabiltzea, bestelako joerak, ahotsak lantzea, beraz, badago Olatz Salvador iraganeko hartatik ere disko honetan, Olatz, naiz eta Pablo Novoaren eskua, akaso nabari daiteken, baina ezin esan daiteke diskoan aldaketa abrupto gogor bat egon denik zure estiloan ere. Edo bai? Zesango zenuk ez duk? Nik batzutan sentitu dut baietz, eta jendearen gandik jaso dut ez. Orduan, niretzako pozgarria da jendeak ni identifikatzea lan honekin, ze azkenean ez nekin ea beste norantza oso desberdin bat hartuko tenuen konturatu gabe, baina, ez da horrela izan. Eta beste diskoarekin, hori alderaketan edo erori gabe, baina egia da, badaukala horrelako atmosfera bat nik esango nuke identifikatzen hauena. Eta hori askotan, erabili izan dugu aditzu ezela prozesu hontan zehar, hau olatztu behar da, edo, gazteleraz ez egin dugu, baina euskarazko itzulpena hori litzake, ez? Erresagoa da euskaraz esatea olaztu behar da, gazteleraz esatea baino, ez? Hori da. Ez daiko olaztu arlo, esango duke. Eta Pablo gia ulertuko lukez, euskarazko bitz batzu menperatzen ditu, ja. Musikarek ere ipatu ditugu, aurreko diskatik onare izan dira musikari asko zure biretan, aldaketak, musikari berriak, Ander Zulaika ikusi genuen, Jagoba Salvador ikusi genuen, Matxin Zaldiaz eta Pablo Novoa diskoan. Ez dakit Matxinen errua den, Pablorena den, edo biena pixka bat, baina gitarrek presentzia gehiago daukate, bigarren diskonetan, zu sentitzen duzu elektrika riff horiek akaso lehenengo plano batera iritsi direla, atmosfera horiek ukatu gabe? Izan daiteke baietz. Pablo berez izatez gitar jolea da. Beraz, seguraski bere ukitua hortxe nabarituko dugu. Egia da, hainbat abestitan bi gitarra badaudela, eta biak oso desberdinak direla, azkenean, Pablok eta Matxinek... Bakoitzak berea grabatu duelako. Hori da, eta biek oso referentzia desberdinak dauzkate. Zeona. Eta oso soinu desberdina. Orduan gustatu zaigu baita kontraste hori egotea bertan, ez? Azkenean hori Pablok badauka joera bat gordinago egiteko eta arregloetan zentratzeko eta nik Matxin eraman nahi izan dut pixkat nire terrenora dela atmosferikoagoa, efektu askorekin eta pixka bat gehiago identifikatzen nauten gitarretara. Orduan hor bilatu dugu oreka. Eraman azuzu, kantutzar honek ere badu, ez, hasieratik gitarren presentzia hori. Grabazioa beste gitarrista handi baten etxean, ez, estudioan egin duzu, baina haren etxeare bada, Aritz Arreguirena. Hori ere aukera bat izan da. Pablo Novoak ona egin martzuen bidaia, Euskal Herri iruntz, etxeratu duzu, Euskal Herri tartu duzu Pablo Novoa, eta aukera Aritz Arreguirekin lan egite izan da. Pentsatzen Aritzek ere,
ekoizle den neurrian, gitarrista den neurrian, zerbait eman diola diskoni, ez da? Hombre, nire ustez hasteko kriston soinua eman dio Aritzek, teknikari bezala oso ona iruditzen zait niri, eta gainera badauka proiektu bakoitzera egokitzeko gaitasun hori, edo nik behintzat horrela ikusten dut. Eta egia da, bera, beste proiektu batzuk ekoizten ibili den arren, nik bere gana jo dudanean aholku eske saiatu dela pixka bat, atzera pauso bat eman eta esaten nola zuk erabaki eta Pablok. Nik hemen grabatu ingo dut eta listo, baina gero egia da aholkuak ere eman dizkigula eta pila bat lagundu digula lan guzti hontan. Guere bat gator, diskoak ikarrezko sonidazoa dauka, soinutzarra du eta mendik zorionak Aritzarre guriz lortu du. Bueno, zorionak denoiz azkenean teknikarik askotan esaten dute zuk, hau ematen badidazu nik hortik oso urrun ez dut egingo. Beste hitz batzuk erabiltzen dituzte, baina tira. Olatzek entzungo zen hori inoiz, baina tira, emaitzak onak lortzeko behar da ez, lehen gaia ere ona izatea eta hori ere lortu duzu. Olatz, beste kantu bat entzuteko gogoz bagara, hasi que ondo baderitzozu, egin bidea gure inguru akustikoraino, eta zein izango da, eskeniko diguzun bigarren kantua? Orain nere parean daukadala nigandik labur metraieko poster hau, uste aukera polita dela bertarako eta zu bitarteko zinela sortu genuen abesti hau jotzeko erakustiko batean, noski. Zure egia du izena. Alerta name dropping dator, eta goiurik bronka botako dit, baina tira. Badator. Ez, bigarren kafearen laborategi hontan ere, sukaldatu genuen edo nigandik film labur hori, Imanol González Gurrutxagarena eta Olatz Salvador izan zuen bide lagun musika sortzerakoan. Eta bide batez eskertu behar diogu Ander Zubilegari sortutako hau, guretzat akustikoetarako sortutako musika esklusibo hau. Olatz Salvador bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, segundu bat emaiazu Olatz, mikroak iriki behar dizkizugu eta ez dagozkienak itxi, eta orain bai nahi duzunean, zure egia.
Hola Salvadorren zuregi entzun dugu eta kontatzen ari ginen bezalaxe, badugu kanturrekin alako lotura, etxe santu honetan, nik handik fin labur horren ekoizpenen aritu ginelako eta entzun genuen. Primizian disko hontan orain entzun daiteken kantu hori. Elektrikarekin grabatu zen Hola Salvadorrek eta kata huella falta mota duzu pixkatolaz. Bai, bueno, terminoa ezagutzen ez duenarentzat katagoia da gitarrak daukan beko utxune hori, askotan nota aguduak jotzeko eskuaren posizioa errazten duena eta nire gitarra berri honek ez dauka, beraz. Eskerrik asko latz, zein Iñigok horrelako hitzak erabiltzen ditu, horrelako komentarioak egiten ditu, eta Aizu, barkatu. Eta inoiz ez ditu azalpenak ematen, eta gatzak besteak Gero azalpenak ematen ditut. Batzutan gertatzen zaigu, musika garaikidari buruz flautistatek esatea dilatazio ritmikoaren bitartez kanona osatzen dutela. Eta, bueno, ni ere intuitu dezakezu horren dilatazio ritmikoa, baina ez da inerresa. Eske batzutan musikariok galtzen dugu perspektiba hori eta iruditzen zaigu guztiok ulertu behar dutela horrela gure hitz teknikoen esan nahi hori eta bueno, lurreratu behar geha. Lurreratu behar geha pixkat. Edozein kasutan lurra ikututa eskerrak eman berdizkigu olatzi eta eskerrak ematen dizkigu gurera etortzen diren musikari guztiei ez delako lan erraza disko bat batean biluztu akustikoan bihurtu eta gitarra akustika bat hartuta irrati estudio batean bakarrik jarri eta hori defendatzea. Beraz, eskertzen dizuegu hartzen duzuen lana eta erronko hori onartzea, ze gero polita gugozatu egiten dugu eta entzuleik ere baino badakigu horren atzean badagoela lan bat eta ez dela beti erresa eta erosoa, ez? Bueno, mi esker, baina horixe da gure lana. Zuen lana hori izateaz gain, ez dakit lana den, inork ez izordainduko nengatik, baina sarraskia dator, olatz. A ber, hemen azalpen bat. Ni etortzen naiz asteazkenetan honea gozatzea. Eta ni etortzen naiz entzutea. Orduan, Iñaki jartzaio poesia pixka bat, elkarrizketa hauei, inbeharreko galderak egiten ditu, gero Iñigok, bere bakarrizketa teknikoa. Egia da. Xer. Iten ditu Iñigok, bere bakarrizketa teknikoak, eta, bueno, ulertzen ditugun hitzak erabiltzen ditu, baina beharrezkoa dela. Izu, gaurain tekniko ez gara jarri? Ez. Iritsi gara 16 pulgadetako Charlesetaz hitz egitera, edota kaja distensatuetaz, edota mikrofoniaz. Gaur, nahiko gizati harrari gara. Eta orduan nahi tokatzen zait, nahi gustatzen zait. Iñigo, letrak aztertzea. Eta beldurra ematen du. Eta ez du beldurra ematen. Beti jartzen jo eolako tono... Beti zen du, kandidoran jarri barri holan hitza. Lehenguan topo egin genunarekin. Eta ez genio esan. Baina itzorde egin behar dugu berarekin. Ze berez honek sarraskia izena du. Eta kandidok hor jarri behar du sarraskian. Baina gaur ze pasada Iñigo, zu nari zinan hemen lanean, eta... Ze pasada nina izan enteatu. Ez enteatu? Bale. Bueno, bai. Niari nintzen sarraskia prestatu nahian, eta, sarraskian nik hartzen ditut letrak, aztertzen ditut, eta orokorrean, gehienetan, galdera batzuk sortze zaizkit, eta, gero, letra zatiak bota, eta galderak egiten ditut. Batzutan letrak bakarrik aberea musikarik ze esaten ditazuen. Zure diskoekin pasazaitena da, abestiko letrak aztertzen hasi, eta hain dira borobilak, galderak eta erantzunak hor daudela. Da, ni bizitza guztia pentsatu erantzunik ez daukala. Jarri hori bat bizitza. Bai, eske oso borobilak iruditzen zaizkit letrak, ez dakit, agian nire Iñakik esan duen zela ahultasunak eta zauriak eta hor letratan ikusten dira, igual nire ahultasunak eta zauriak islatuta ikusi ditut letratan, eta orduan agian horregatik ez dut galdera gehiagi egin nahi. Akaso autosarraskia da orduan. Autosarraskia, baino bai, irakurri ditut eta esan dut, jazta, hemen dago dena. Eta hau positiboa da, Osa, ez da, igual... mi esker. Badirudi. Baina moldatu zara, ez da? Baina moldatu naiz eta, bueno... Venga, sua. Bai. Eraman nazazu abestitik, zure hatz mamien aztarnak utzi dituzu eta tantak tintaz josi zaizkit gorputzean zehar, hozka egiten didan kantuark bezala utzi dazu azala. Eta nik jakin nahiko nuke, ze kantek edo ze artistek, ze abeslarik egiten dizuten hozka zuri, zein diren zure erreferenteak?
Bira, adibidez, lehen aipatu duzu goizean Xabi Bandin izan dela hemen, eta bera bada beti esan izan dut, kero biarekin eta bai proiektu honekin ere referente handienetako bat. Lehen aipatu dugu baita ere Euskal Herrian guztion erreferentea den berri txarrak edo Gorka Urbizu bat ere originala izan gabe. Anari ere ez da bat ere originala, baina bada niretzat batez ere hitzetan inspirazioa handia. Eta, aipatu ditzaket asko. Gero, pixkat urrutia gora joan da musika frantsesa entzuten ari naiz asko, eta naiz eta frantsesez asko zakidan. Saiatzen naiz nire buruari sinestaratzen nola ikasiko dudala. Baina gustatzen zaite fonetikoki daukan soinua, eta badaude proiektu asko erakartzen nautenak, hasi naiteke nahi badezu izenak esaten, ez dakit. Saio hontan oso erreferente zalea gara, beti gustatzen zaigu galdetzea, baita, bastakit, ikustarazteko zein diren artista hauek. Eta ze plazara hartzen duzun norbaiten erreferenten hartzean zure erreferenteak topatzen dituzunean? Bai, eta hoi pasa zait nahi, abesti honekin, lehen aipatu dut, nire eguneko maite dutean, zenei Elbira Sastre asko gustatzen zait, eta eraman nazazu abestian Elbira Sastreren poema bat sartu duzu. Entzuten ari gale? Y no sé cuándo me gustaste más. Si cuando te contemplé, proclamándote diosa. O cuando te observé, confesándote humana. Nola izan da, nola erabaki zenuen letra usartzea, edo azkeneko momentu gauza bat izan da, edo abestia sortu duzu hau irakurri ostean, nolako izan da prozesua? Egia esaten badizut, ez dut guztiz gogoratzen ea zein iritsi zen lehenago, nik uste abestia, nire bizitzara poema iritsi zen lehenago, baina abestia sortu nuenean, batean bururatutako zerbait izango zela esango nuke, eta Elbira Sastreri pertsonalki baimena eskatzeko aukera izan nuen, literatur jaialdi batean bere hitzaldi bat ikustera joan nintzen, eta gero bere jarraitzaileen kola erraldoi bat egin nuen, eta nik esan nion, nik ere idazten nuela, baina beste era batean, eta nik nire disko bat eman nion, eta esan nion niretzako bera inspirazio iturri zela, eta berak esan zidan bere edozein poesia musikatzeko baimena banuela. Wow. Eta orduan nik hitzoiei eutxita sortu nuen hau, naiz eta hortik aurrera berarekin harremanetan jartzen saiatu naizenean ez dudan lortu, eta uste dudan berak ez duela jakingo. Mistika hori ere polita da. Bai, hori polita da. Espero dut salaketarik ez jartzea negatik. Ez dezala entzuna. Edo bai, edo entzun dezala bai. Esan dezala zeo zer. Sarraskerekin jarraituz, hori abestian, esaldi hau, ez dut inoiz topatuko honetarako unea proposena, begiratu nazazu, esan didazu, zu aurrena, banoa behingoz askatzera pilatutako dena. Abestien bitartez askatzen duzuzuk pilatutako dena? Bai. Begiradan ezin zaitu inork gara. Eta sarraskia gainditzeko azkena falta zaio. Gelditu horra bestian, gaur tristura darizu desegonkor, mine baten badizu ez egon hor. Ze garrantzitsua den maite duguna urruntzen uztea batzuetan. Uste duzu abestien bitartez lortu daitekela horrelako mezuak jendeari iristaraztea? Gaizki egiten badizu joan eta ondo egiten badizu gelditu hor? Uste baiet, abestiak oso garrantzitsuak direla zentzu horretan. Eta gainera, jende asko esan didan zerbait izan da, jendeak honekin ilustrazioak egin ditu, benetan flipatzekoa da udena, baina 3 ilustrazio desberdin iritsi zaizkit mezu honekin, eta hor ikusi dut benetan ze garrantzitsua den, bi alde horiek ez, hone egiten badizu gelditu hor, baina mine ematen badizu ez egon hor. Hori da, agian maitasunetik erakutsi behar diguten lehenengo gauza, edo bizitzatik, agian, egon daitezke lekuak, esperientziak, pertsonekin zer ikusiarik izan gabe, hone egiten ez digutenak, edo kontrakoa. Nik aurrekon behiratu nun hor Twitterren jarri nun Olat Salvador ikusteko jendearen reakzioak, pixkate prestatzeko hemengoa, ea jendeak esaten zuen, eta igual zela esaldi hau gehien errepikatzen zena, nire entzun nun lehenengoan atentzio dituzien, esan du, ostras, indarra daka esaldi honek,
Goiuriri ere bai, ekarri du, baina ez gara bakarrak, jendeari esaldi honek indio como dardo bat bezala, Dianan asmatu duzu esaldi honekin. Bueno, anela bakak, orain ez diot nire buruari egotziko meritu hau, baina niretzako ere esaldi indartsua da. Bai. Beno, gustora asko gaude Olatz Salvadorrekin, gustora asko ari gara, baina... Gau helduko da. Eta guk azken kantua eskatu behar diogu agurtu aurretik, bide batez, Iñaki Lasa datorren ostegunera arte. Asteazkena arte. Ia asteari eguna jaten ari naiz Goiurizu bihar arte. Entzuleak bihar arratsaleko 4:00 aurrera hemen izango gara bigarren kafean, baino ez zaitez joan, ze Olatz Salvadorrek azken kantua eskaini behar digu. Olatz, mila esker, plazer bat izan da, eta nahi duzun arte, gozatuko dugu disko hau, eta zuzenekoak ere noski. Horregoan hori, esan deguna gau ezingo dugu, eta hirugarren kubata. Eta hirugarren kubata dugu. Mila esker. Prest dugu dagoeneko bere posizioan Olatz Salvador, eta azken kantuarekin agortuko dugu bigarren kafea. Nahi duzunean, Olatz, eskerrik asko. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz hartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahul, hau alokatu horrek egin zaitu hau txaul, eguzkiari uluka. Uluka hotz eta noiztik diozu hain ezkor, guztia posiblela, noiztik duzu ez darrian, itxasoaren sabela, iraganeko esaldiz, gero azari bazara, lekuz kanpo daude zure, ahots korden koordenadak, hau alak nahi eta hain zabiltza ahul, hau alokatu horrek egin zaitu hau txaul, eguzkiari uluka. Uluka hotz eta
Nicolas Salvador, bigarren kafean, bagoaz. Agur, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.